Trump 2.0, aroaren bigarren urteak hauteskunde kutsua izango du. Izan ere, azaroan hauteskundeak daude, bai, senatuaren erdia baino gehiago, eta ordezkarien ganbera osoa berrituko da hemen Kapitolioan, eta martxoan estatuz estatu primarioak hasiko dira alderdi bakoitzaren hautagaiak aukeratzeko. Horrek esan nahi du, polarizazioa areagotu eta aktibitate legegilea moteldu egingo dela hemen Kapitolioan. Inkestek zer diote? Ohikoa izaten den bezala, gobernuan den alderdiak ordezkarien ganbera galduko duela, baina demokraten abantaila oso txikia da. Trumpek erdi brometan, erdi serio, behin baino gehiagotan bota du hauteskundeak bertan behera gelditu beharko liratekela. Beraz, urte gatazkatsua espero da, hemen Estatu Batuetan, ahaztu gabe, uztailaren 4an, independentziaren egunean, 250 urte beteko direla Estatu Batuak sortu zirenetik. Eta dagoeneko ospakizun horiek prestatzen ari dira hemen Washingtonen.